plan polita da. Hala da, bai. Esango diegu? Bai. Aitor, Juani! Etorri mesedez! Ze gertatzen da? Lasai ama, ez da zer gertatzen. Non dago Aitor? Logelan egongo da musika entzuten. Dena ondo, seguru. Baietz ama, txorakeria bat da. Eta bilera hau, zerbait gaizki egin dut. Ez, momentuz. Bidaia bat egitea pentsatu dugu. Abai! Aste santuko oporrak aprobetxetuz, 5 egun kanpora joatea. Uste nuen zerbait txarra zela. Orain lasaia nago. Bueno, primeran pasa. Ez ama, pentsatu dugu bidaia 4 euroko atera egitea. Hala? Bai, familia bidaia, primeran. Aspaldi ez dugu bidaiatu denok elkarrekin. Polita izango da? Eta nora joan nahi duzue? Londresera. Zer? Londres? Wow, mundiala. Badakit, ez zaizu hegazkina gustatzen, baina hegaldia oso laburra da. 2 ordu eskas. Nik zergatik joan behar dut. Etxean ondo nago. Familian egun batzuk, polita izango da? Han ere primeran egongo zara, ikusiko duzu. Mona, mesedez, etorri. Ilusan egiten dit. Tira ba, joango naiz orduan. Bai, ikusiko duzu. Harry Potterren museoa bisitatzera joango gara. Eta ingelesa ikasiko duzu. Nik ingelesa. Bai, oso errazta da. Kaixo esaten da hello. Hello. Hori da. Eta agur, goodbye. Alraza, gu, bai. Oso ondo. Ezkara aspertuko. Ez.